Bueno, egunon, eguerdion edo, goizeko bi itzaldi eder interesante eta mamitsuen ondoren, maingurura gatoz, muga jardunaldiak amaitzeko, maingurua daukagu, eta aurreikuspen guztien arabera, mainguruak ere izango du mamila eta izango du edukia. Euskara gure erakundeetan nahi eta ezinaren historia bat zen, gaurko egunaren izenburua, eta historiatik nolabait egungo egoerara eta etorkizunera begirare jarriko gara mainguru honetan euskara irabazteko bidean, galderaren bidez. 3 mahaikide ditugu eta 3 aurkeztu gaizkizuet, ezkerretik eskuinera, hasiko naiz. Nekane San Miguel Bergaretxe, arrasatearra, zuzenbidea den lizentziatua, abokatu gisa hasi zen lanean 76an, baina aurretik gau eskolan irakasle ere izan zen, Santutxun aurrena eta Arrasaten ondoren. Epaile bezala Eibarren eta Arrasaten aritua, oposizioaren ditu eta Madrilgo eskola judizialetik pasa ondoren. Epaile gisa aritu zen Galizian, eta oso herri interesante batean, Tolosan. Eta... Betxatzen un Galizia bakoan. 1987an zigor arloko epaitegian hasi zen lanean, eta 2000 urtetik aurrera berriz, Bizkaiko provintzia auzitegian magistratua izan zen, 6. aretoan, 2021 urtera arte, orduan, seguruke jubilatu, eta ez erretiratu, zer bestela ezinak gaur hemen egongo. Jubilatu. Bakitzu jubilatu, jubileoti dator. Jubiloti. Guantes entonces por la democracia taldearen partaidere izan da, eta egia da Justizia Administrazioan euskaraz erredaktaturiko lehen sententzietako batzuk berak erredaktatuak izan zirela, eta bere bizitza guztian Justizia Administrazioan euskara sustatzenen aldeko lanean jardun duela. Bitxikeria bezala, aipatuko dizuet, Wikipedian ibiltzen izela, denon datuak horren Wikipedian bilatzen ditugu. Dauden datu batzuk ez dira zuzenak, berak esan dian ez, berak idatzi gabeko liburu bat idatzi omen du Wikipedian arabera. Baina, Asturieraz datu gehiago dituzuen ekanari buruz, euskeraz baino, Wikipediako kontu bitxiak. Idurre Eskizabel, Larrañaga, Beasaindarra, lehendik ere Altzon mai hontan egondakoa, kazetaritzan eta antropologian lizentziatua, Euskal Herriko Unibertsitatean, EHUko kazetaritza sailoko irakasle ere izan da eta izango da, baina tarte honetan beste ekinbide batzuetan dabil, kazetaritzan ere ibilbide luzea, Euskaldun Egunkaria, Berria, hainbat edabideetan ere kolaboratu izan du, hizkuntza, genero eta nazio identitatea landu ditu batez ere ikerketetan. Hortxe daukat, tesi bat, aurrerago ere amaituko duena. Eta Lorea Agirrerekin batera, Euskalgintzan eragin nabarmena izan duen liburu bat ere idatzi zuen, ez? Trikua esnatu da, euskaratik feminismora eta feminismotik euskarara. Poesia liburu bat ere badu, hori ez da inezaguna, Suso argitaletxean, Goseak Janak, 2018an idatzia, eta 2022ko abenduaren 6az geroztik Euskararen Kontseiluko idazkari nagusia da. Atzore, biltzar garrantzitsu bat izan zuten, eta baizpada apuntatu espalin badukazuen, agendan apuntatu, abenduak 27, Bilbon. Zer izango den, jakingo dugu. Eta Inigo Urrutia, gaur goizean, Jesusek ere aurkeztu du, baina labur-labur, EHUko administrazio zuzenbideko irakaslea, Deustoko Unibertsitatean lortu zuen lizentziatura, 89an, eta doktoretza 2004an, klaseak ematen ditu hainbat fakultateetan, zientzia ekonomiko eta enpresarialeteko fakultatean, zuzenbidezkoa noski, baina baita gizarte zientzia eta komunikazio fakultatean ere, eta beste hainbat gradutan. 2017 urtetik, EHUko ikasleen eskubideen aldeko aldezlea. Wikipedia jartzen aldezlea da, hau zer da. Eta hori omen da, hori da, Hori da. Eta 2018 urtean, bere aurkezpenean ikusi dugun bezala, estatutu berria erredaktatzeko 5 legelarietako bat izan zen.
hainbat liburu baditu, bai euskeraz, bai erderaz, bai inglesez, artikulu eta liburuak, batzuk aipatzearren, bat soziolinguistika aldizkarian 83 ja euskera eta mundu juridiko artikulua idatzi zuen, euskera zuzenbidearen hizkeran ere idatzi eta dauka 85ean, eta gero etorri dira hainbat, eta azkenengoetakoa, lehen aipatu duen Historia Jurídica de la Lengua Vasca, Xabier Iruzurikin egindakoa, eta beste hainbat. Datu biografiko polit bat. Gaur, bere urtean dira. Gero Kasianona kantatu. Gero Kasianona kantatu. Izan du, seguramente, deno gombiatuko gaitu bazkantzea. Hori igual sorpresa izango da. Bueno, broma kalde batera utzita, guain seriosiago jarriko gara, eta egingo duguna da, lehen galdera planteatuko diet irure, baina gero nekanek lehenengo eta bigarrena ere pixat batuko ditu. Beraz, nekaneri gora gehiago emango dio. Eskatuko dizu dena da bakoitza, 4 minututan ideak botatzea, nekaneri 7-8 utziko dizkiogu, eta gero minutu batean, sortu zaizkio baldin badago replikatxoren bat, edo erazkinen bat, edo komentariotxoren bat, hori egiteko. Eta historiatik gatozenez, balorazio historiko bat egiteko ere eskatuko dizuet. Eta da, gaur ikusi dugu, lehenengo bi mintzaldietan, euskararen bilakaera, euskararen erabilera gure historian zehar, eta pixka ze balorazio egiten duzuen, eta hortik pixka ze konklusio nagusi edo ateratzen dituzuen. Eta, ezkerretik eskubira hasiko gara, geografikoki, ez dakit politikoki. Eskerrik askokik aurkezpenagatik eta gaurko sekretua desbelatzeagatik. Izan edarra da, urte-betetxe egunean alako baten parte hartzea, alako pasioz eta bizidotzera gaia. Nik dut historiak gauza batzu bai erakusten digula, eta da, Euskal Herriak euskararekiko izan duen lotura eta zera hori irutzen zait azpimarratzekoa dela, zaitik ikaragarrizko indar politikoa, dute inguruko bai estatu espainiarra, zen estatu frantzesa, eta ala eta guzti ere, guztiz ere, bizi iraun izan dugu. Gure zeratan, klabe juridiko eta nola sakontzea, hor bai ikusten da, ez dakit nahikoa azpimarratu dudan, baina aldaketa politikoko momentu guztietan Euskal Herriak beti izan du, euskara bere tokian jartzeko zera hori, hori beti, hori gertatu da, ez? Gero, ikaragarria da, azken 200 urtetan 700 arau euskararen aurka izatea, 700 bat, 200 urtetan, ikaragarria da, kopurua. Eta ala eta guztiz ere, hemen gaudela, ez? Nik uste dut gizarteetik edo beti gora egin daiteken hausnarketa da, garela nor eta mantendu dugula, ez? Egia da, orain, erronkaz handiak dauzkagula, aurretik, eta nik, baitere, goizean transmititu nahi izan dizuet ideia bat da, interesgarria dela, importantea dela, dentsitate handiz arautzea, estatuekiko pakto bat egin behar bada, itun berri bat egin behar bada, dentsitate handiz jasotzea euskararen gaia. Eta, prozesu horiek, nik beti gorako prozesuetan sinesten dut, erabat, eta, gitidurre ere hortan dabilela, kontseilua hortan dabilela, eta, beti gorako prozesu hortan nik uste estatuarekiko egin beharreko, urrengo itun politikoetan euskarak bere tokia izan behar du, toki zera bat, toki lehentasunezko toki bat, eta, kolokan dauden, naiz eta indarrak euskararen kontra bihurtu ez, bereziki azken hamarkadatan, iruditzen zait, jauzi egiteko momentua hau dela. Beste remediorik ere ez daukagu. Ez dago alternatibarik. Ez ezer ere ez egitea, batzuk maten du hortan dabiltzatela, ez? Oldarraldia, ez da izer, eta maten du hemen, espadu ezer ere egiten,
hizkuntza ezaguzunak atxeratzen baditugu, hori ez da alternatiba. Ezer ez egitea ez da alternatiba, beraz nik uste aurrera pausua ematea dagokigula eta hau dela momentua. Eta, nolabait, bai, eta estatus politiko berri bat aitortzea zerari, euskarari. Bueno, egun ondan, noi, eta eskerrik asko antolatzaileei eta gonbidapena luzatu diguzuenei. Zorionak aurreko hitzaldiak egin dituzuenei baita ere. Aitortza batekin hasiko dut, kikilduta nago. Kikilduta nago, bi juristaren ondoan, hain zuzen ere, nire formakuntza kazetaritzan eta antropologian oinarritzen delako. Hau da, kazetaritza saltxaperretxiko izateko, ibilbide etxo bat, eta antropologia gizarte zientzietan eta zientzietan zutointzen direnek esaten digutenez literatoak gara. Hau da, asmatu egiten dugu noiz nahi, zer nahi. Orduan, baina hori da nire zorua eta hortik saiatuko naiz egiten nire ekarpena. Pixka bat galdera potoloa irutu zitzaidan, instituzioak eta euskara nire esparrutik asko aldentzen delako, baina bai egin nahiko nuke azpimarra eta uste dut goizean bai Enekok eta bai Inigok ekarri digutenek nolabait ulertarazten dutela hori, hizkuntz zapalkuntza, hau da, euskararen minorizazio egoera zapalkuntza batetik dator, mendetako zapalkuntza batetik eta egiturazko zapalkuntza batetik. Nik hortan jarriko nuke oinarria. Eta hori bermatzeko, nolabait, hartuko ditut oinarri alde batetik pentsamendu feministak azken urteetan egindako ekarpena eta baita ere pentsamendu dekolonialak, ez? Eta zer egin dute pentsamendu feministak eta pentsamendu dekolonialak azken urteetan? Modernitatea deseraiki. Hau da, 16. mendetik hasi, ez da kasualitatea, zuen mugarriak ere horre egotea, eta ikusi modernitatea esaten diogun ekoizpen, ez dakit kolektibo esatea honi beldurra ematen du, ze batzuena da, oligarkia erabili du Enekok eliteena, ontara iritsi gara mekanismo asko egon direlako martxan. Eta mekanismo horietako bat izan da, emakume izendatuon gaineko zapalkuntza oso bat jartzea martxan, beste bat izan da kolonialitate osoa jartzea martxan, arrazializazio mekanismo guztiekin. Horiek uste dut gure gizartean eta eraldaketa proposamenak egiten dituzten pentsamentuen artean oso esplikatuak eta amankomunekoak zaizkigula, baina hizkuntzari lotuta ez. Eta hizkuntzarekin ere prozesu berbera da. Eta nolabait arazoa hor dago, elitearen eta gainerakoen hizkuntz autu, hizkuntz praktika eta botere harremanetan. Eta estatu nazioak izan baditugu modernitatearen edo 21. mendeko mundu honetara iristeko, behar izan dute hizkuntz supremazismo bat, behar izan dute praktika linguistiko jakin bat. Eta horren emaitza garagu eta momentu honetan horri guztiari, hau da, 5 mendetako logika batzuei erantzuten ari gara. Bueno, eskerrik asko. Bai, entzuten da ez? Bai, zure kasuan, pixat eskatuko dizut galdera berberari erantzutea, baino, pixat aurretik itzein dugu, eta ingo duzu galdera hori nolabait garai gertuagoetatik erantzun, eta horrengo galderarekin bat egingo dugu, nola ikusten duzu pixabilekare, eta gaur egungo, ara, Baspare. Ez, gaizki eman diot, hori da, beraz, tarte handixegoa, 7-8 minutu hartu, eta... Bueno, lehenik eta behin eskerrak eman beharrekoa da, ezer ekarri edo aportatu dezakedala pentsatu duzuen, oi? Nik esan nuen, ontarako konbidapena jaso nuenean, ni praktikatik arituko nintzela. Ni beti reibindikatu dut,
badakit askoi txokatu egiten zaiela, baina etxeko Andren filosofia. Zer daukat, zer eiteko eta zer nahi dut egin. Eta nik kronika txiki bat esplikatuko dut, nik euskeraren arazoa, arazo bilakatu zen, bere garaian, eta hala da, justizia administrazioan nola bizi izan dudan, eta luzea izango litzateke eta ahaleginduko naiz datu batzuk ematea edo data batzuk ematea. Lehenengoko harremana, euskera eta justizia administrazioakin, abogaduan nintzen izan zen, 1988 inguru horretan, ez dakik gogoratuko duzuen, hemen inguruko Antxon Ibarguren abogatu esana, eta nire bueno, bera laguna nuen, eta gainera, lankidea ere bai, neurri baten, eta urte horretan, Gipuzkoako abogaduen kolegioan, euskera batzordea sortu zen, eta Antxon izen zen, ekintzaile, bultzatzaile, eta bar. Aldi berean, Bizkaian, lehen aipatu du Kikek Santutxun euskera irakaslea izan nintzela gau eskolatan, eta hala da, eta orduan izan nuen ikasle bat, gero abogadu izan, Xabier Erize, eta ue Bizkaian enekin zebilen, eta arek sortu zuen, edo bultzatu zuen, edo euskera batzordea Bizkaiko kolegioan. Eta harremanetan jarri, eta gauza asko ez genunein, motiboak asko ziren, baina bai kontu bat, eta niri aipatzea gustatzen zait, lehengoko itzulpenak, hitzen itzulpenak, usteikin batera Antxonek bultzatu eta egin zituen. Eta azken baten ezin dugu ahaztu korpusarentzat oso beharrezkoa dela horrelako lana. 1982ko abenduan Tolosara etorri nintzen, epaile moduan, abogadutza utzi eta Tolosa. Eta benetan tremendoa izan zen, oso gogoan dut, sartu nintzen epaitegira eta ez nekien Tolosa nengoen ala Ziudad Realen. Funtzionario guztiak erteldunak, eta gainera oso jarrera, ez ninduten ondo hartu, ni euskeraz hasi nintzaien hitz egiten, ere lehengoko atera sartu, eta egun hon esan, eta keki erez, da esan nio, begira, hemendik aurrera zure epailea izango naiz. Ez zuten beldurri handirik hartu, alde horretatik lasai hartu zuten, eta handi gutxira, lanean berehala hasi, eta orduan, lehengoko asuntoak, baserritar batzuen ziren, eta gainera batzuk ezaunak, ero erdi ezaunak behastei alde hortakoan, esen arrangoa da, eta liskar batzuk ziren, eta orduan nahi naturalatea zitzaidan, baina lehen esan deten mentalidade horrekin, etxek handeraten, hemen zer daukat, kaldetu nien, nola edezuetia egin bide hau, euskeaz ala erderaz da, euskeaz da, orduan hasi ginen euskeaz egin. Egia da hori transkribitu, gazteleraz transkribitu beharra zehola, etzeolako beste aukerari. Eta ni Tolosan haitu nintzen garaian, jentea guztiari galdetzen nion, ia nola nahi zuen, euskeaz erderaz, eta begiratzen egon, hau danak ez ditut irakurro, lasai, baina hor begiratzen egon nintzen, eta ia 70% euskeraz eitea eskatzen zidaten. Egia da, horren konstantzia gutxi da hola, esan dizudanagatik, jenteak etzekien euskeraz, funtzionarioek, transkripzioa eurek egin behar zuten, ez da bakarrik falta zaian eri jartzea, eta nik itzuli eta erderara bilakatzen zen, bihurtzen zen. Hori panorama holan ikusita, beste kontu bateaz zeratu nintzen, ohartu nintzen, 1989an Eusko Jaurlaritzak hartu zuen baliabide materialen eskumena. Eta berehala hasi zen ordenadorean eta sisteman modeloa jartzen. Jakingo duzu, epaileak lan bat egin behar du, baina hor prozedura bat egoten da, prozedura horretan pauso asko, pauso horietan ebazpen asko, eta asko dira tramite hutsezkoak, baina egin beharrekoak. Eta guzti horiek ordenadoretan eta sisteman sartzen lan bat zegoen ja, 3 bat urte Eusko Jaurlaritzak hasita. Denak erderaz. Orduan, zuzendu nintzaien justizia arlokoi, esan ez, hemen zuek daukazu eskumena, 2 hizkuntzak ofiziala dira, gutxienez, modeloak bitan jarri. Gora bera asko egon zian, eta gero beste gauza bat esan nien,
nik epaiketak euskeraz egiteko itzultzaile bat behar dut. Nik ez dut behar du euskeraz dakienak. Gipuzkoa osorako bat daukezue. Itzultzaile hori behar izateko eskatu behar da aldez aurretik. Nik aldez aurretik galdetzea jenteari nola nahi duen, ze jente etorri behar, ezinezkoa da, osea epaitegia blokeatu beharko litzake. Egia esan, luze joan zan, eta 1986an hasi zen komisio bat eratu zuen, Eusko Jaurlaritzako Justizia Sailak, eredu horiek bitan jartzeko euskera eta erdera jartzeko. Osea, ia 4 urte pasa ziren hori martxan jartzeko. Nik uste lan ona egin duela, 1986tik 2016ra hor aritu ginen, Eusko Jaurlaritzak UCEIri eman zion esleipena itzulpenak egiteko, eta gero komisio baten justizia administrazioarekin eta zuzenbideakin zerikusia genuen, edo zuten, jente asko parte hartzen genuen, UCEIk egindakoa zuzentzeko, baina ez zuzentzeko euskera aldetik, edo ez baizik eta azken baten konzeptu juridikoak askotan oso nahasiak datoz, itzulpena da, kontu handiakin ibili beharra dao, ze batzuetan nik ikusi dut testu askotan, bi hizkuntzatan datozenak, gauza bat esaten duela euskeraz da beste bat erderaz, eta itzulpena ez dana bakarrik, ez? Orduan, egia zan lan, netzat oso polita, baina hori jarraian, eta nekezare izan ziteken, baina 2016 arte ia itzuli izan ia zera guztia, modelaje guztia. Hor bai bialdu nizkienik Eusko Jaurlaritza zeintzu zeukan lehentasuna, eta horatzen dut, olako pasadizu, benitu afektu, oantxasi naiz, ezin dut. Orduen, hori norbaitek zeo zer jarrekin nahi baldin badu jarraituko. 1987ko abenduan Eusko Jaurlaritzak antolatu zituen lehen jardunaldiak euskera justizia administrazioa. Eta ondorio potenteak atera ziren, denetariko jenteak hartu zuen parte, epaile batzuk boikota egin zioten horri, baina prinsipioz justizia administrazioarekin zerikusia zuen jente asko hartu zuen. Partorrekin batera, Eusko Jaurlaritza jaso izan du gonbidapena, batez ere Kataluniatik, Katalunian horrelako jardunaldiak egin izan du deranien, ni egin izan du dien guztietan joan izan naiz, batzuetan ordezkari bezala eta beste batzuetan ekisa, interesa dut eta berdin zait hori. Eta han martxan jarri zan besteak beste Komisión Interinstitucional deritzona, erderaz, noski. Baina hor ere parte hartzen zuten aginte judizialeko bokalak, abogaduak, epaileen zerak, abogaduenak, ez unibertsitateako, eta horren helburua zein zen, normalizazio bidean adibidez, epaileentzako klaseak nola antolatu, ze titulazio eman, nola eman titulazioa, funtzionarioekin zer egin, klaseak antolatu, hau da, egin asko egin da. Nahikoa, seguruena ez. Emaitzak ikusten duzu zeintzuk diren. Eta horrekin batera gauza gehiago dago, baina bukatzeko duela, ez dakit, 2004an edo, abogadu batzukin alkartu eta Barcelonan dago elkarte potente bat, Juristes por la Lengua, eta hor parte hartzen dute justizia administrazioarekin zerikusia daukaten hainbat estamentu, eta hainbat eta Euskal Herrian nolako zerbaiten beharko dugu, pixka bat zehatzeko tarduen, justizia euskeraz elkartea sortu, estatutuak egin, zeratu, baina hori bakarrik gertatu zen, zenik ikusten nuen jenteak etzaukela horre martxan zehatzeko ez dakit, edo kemenik, edo gogorik, edo ezer ez da. Ez dakit elkartea desegindan ala ez, nik esan nien, ni hemen depora galtzeaz nator, edo gauzak egiten hasten geha edo agur, bilerak egin eta zertarako ez, eta gero demanda guztiak gazteleraz presentatzen dituzue, euskeraz eiteko aukera da honien erderaz egiten dituzue, eta orten esan agur benur eta banoa. 2016an, gutxi gora bera alde horretan, etorri zan olako erorketa bat, edo deklibe bat, edo zehozer, komisioa, testuen komisioa desegin duzan, justizia euskeraz ikusten duzuen nola dagoen, jardunaldirik ez da gehiago egon, eta panorama momentuz nahiko eskasa da. Ni bazpare begiratzen egonez, azkenengo datu bat, eta da, Consejo del Poder Judicial delakoaren horriak ataratzen ditu, zenbat ebazpen da zenbat sententzia ematen diren,
Eta begiratzen egonez, azkenengo 5 urtetan, zenbat eman diren euskeraz eta erderaz. Eta 68.000 ebazpenetik agertzen dira 200 eta piku euskeraz, baina datu hau oso engainosoa da. Zergatik, esan dizuen lehen modeloak daudela euskeraz eta erderaz. Orduan, segun eta zer klikatzen duzun, euskera bezala agertzen da, erderazkoa baldin eta lerroburua euskeraz baldin badauke. Euskera hutsean egindako ebazpenak, nik ikusi ditut 2 Tolosako epaile batenak, besterik ez azkenengo 5 urte hauetan, eta beste horiek, kuriosoa da, ze 2 hizkuntzatan dauden horiek, erderaz, baina zutabea eta hori euskeraz, gure lagun Garridorenak dira. Eta adarra jotzeko da, gero. Garrido Bengoetxea da kontentziosoko presidentea. Eta sententzia asko eta asko euskararen aurkakoak areto horretatik etorri dira eta datoz. Eta horregatik kuriosoa egin zitzaira, zenik ez nekien datu hori. Gauza asko usten ditut, pentsatuko duzuen bezala. Horrengo bi txandatzen ere izango daukena, orduan, pizkatea, historiari pixka erreparatu diogu, eta labur, baina zertan dira gaur egun gure erakundeak, nola ikusten duzuen? 2 estatu, 3 administrazio, maila diferenteak, baina orokorrean, ez moduken zertan ari dira asmatzen hizkuntzari dagokionez, eta zertan hobetu beharko lukete, zer egin beharko genuke, lerroburu nagusiena. Bai, zera, Kikek aipatu du, zertan dira gure erakundeak. Erantzuna ez da bat ere simplea, ze hasteko 3 eremu administratibo politikotan gaude banatuta, eta horietako bakoitzean egiten da hizkuntz politika. Hizkuntz politika egiten da etengabe. Normalean gazteleraren eta frantsesaren aldeko hizkuntz politika. Baina euskararen aldeko politikak edo politikatxoak eremu administratibo horietako bakoitzean forma desberdinetan egiten dira. Nafarroakoa badakizue, barne partizio bat dauka, eta Ipar Euskal Herrian iaia ukatuta dago, eta esango nuke oso koiunturalki egiten direla gauzak. Egiturazko erabakirik ez dago, ez batean eta ez bestean. Autonomi erkidegora etorrita, hau da, nolabait euskararen aldeko hizkuntz politikak egiteko erabaki sendoen atrakzio indarra eta egiturazko erabaki bat dagoen hortara etorrita, zein da orain daukagun momentua. Nik aztertu ordez bakoitzak zer egiten duen, esango nuke, uste dut importantea dela momentua, momentu hau. Aipatzen ari gara asko oldarraldia, eta oldarraldi judiziala. Baina oldarraldi judiziala ez da oldarraldi, edo bada, baina esan nahi dut dauka oinarri politiko bat, oso oinarri mediatikoa eta oso oinarri egiturazkoa esango nuke. Eta oldarraldi judizialaren trampa da gainera nolabait bide judizialetik eramaten ari dela sakonean eztabaida soziopolitiko handi bat dena. Eta gainera judizialki ari da eramaten irabazteko guztiak dituztelako hor. Aurreko zeretan argi geratu den marko juridiko horren ondorioz. Zein da sakoneko eztabaida? Lehen Inigok momentu batean aipatu ditu, baita ere hor gako batzuk, ez? Euskararen normalizazio eta biziberritzean noraino iritsi garen. Uste dut, pixka bat, 82ko legera etorrita ere, nolabait badaukalako minorientzako egiten den lege baten kutsua. Hau da, hizkuntz eskubideak aitortzen zaizkigu, euskaldunoi, baina eskubideen aitortzak hori dauka. Egiturazko aldaketarik edo botere harremanen benetako planteamendurik egite ezpada, administrazioarekin harreman hortara mugatzen direla askotan. Orduan, hori izanik zorua ere, eta egia da hezkuntzaren bidez, eta beste arlo batzutan egin direla, harago jundiren zerak, baina batzuei iruditu zaie urrunegi joan garela. Eta hori ekarri ordez gizarte eztabaidara, debate politikora esplizituki,
judizializatu egin da. Bai? Orduan, momentu honetan, zer behar dugu? Nik uste dut, garrantzitsua dela gauzak esplizitatzen hastea. Gauzak esplizitatzen hastea, eta benetako eztabaida politiko eta bereziki sozialera eramatea. Gizarte gai bihurtzea. Bai? Ze gainera oso erraz jokatzen da momentu honetan termino batzuekin, bazterketa, inposizioa, gehiengoa gutxiengoari ezartzen dion inposizio terminoetan alderantzizkatuta espresatzen da hau guztia. Eta iruditzen zait oso garrantzitsua dela momentu honetan gauza hauek guztiak egoki izendatzen hastea. Eta horri gihar sozial garrantzitsu bat ematea. Nolabait, itzultzea 60koetara, ez? Eta hau guztia berpentsatzea, berrizendatzea, berrargudiatzea, baina baita ere oso argi edukita gehiengoa eta adostasuna oraingoz guk dakigula, autonomia erkidegoan behintzat, baina hori ere zabalduko nuke, beste eremu batzuetara, guk daukagula.